reversi deitzen da. Viejo kanarientzat. 74 laukitxo ditu. 74 pieza... Bi talde daude, zuriak eta beltzak. Hasteko, bi beltz eta bi zuri erdiko lau karratuetan ipintzen dira. Honen. Lehenengo jokaldian ezin da fitxa jan. Jateko helburua zure fitxak tableroan dauden fitxa guztiak zu pasara zuriak ipintzea eta beltzak pasara beltzak ipintzea. Jateko honela egiten da eta zure kolorekoa jartzen.